Batukada taldez goaz, kontxo batukada taldeaz. Eta ze plan daukazue? Guain kale jirengo deu, eta gero pintxopotea dao, eta gero bazkalria. Eta gero bazkaria eta gero karaokea eta dantza eta... Ze berezitasun dute Berastegiko inauteriek? Herriko ateatze geha, adin ezberdineteko jendea juntatze geha, eta parranda polillo bat ateatzea. Osea, azkaren herrikontzako indako karnabalak die, eta hori esan dizutena, herriko jende ezberdina juntatze geha, eta horrek iteu berezi karnabalok. Ez dugu asko behar guk animatzeko. Azkenen jarrera kontua da, pixkat txamarra potolo jantzi, eta aurrea, ez diogu zei beldurrik. Dantza, eta bazkari eta hola. Nolako dira Berastegiko inauteriek? Polilek, motzak, gaur. Parra asko egin. Parra inda, dantzatu, eta gripe ondo bete, eta dantzak da, pintxopoteoa, eta lako hauzek. Zesan izua, zait? Mutileganak amonaz da neskaienak ajonaz. Berastiko guzti gotziko la pasatzen hotzak ja otxuta hau eta dantza inda gainetiz behotuko, ja? Nola ospatzen dira inauteriak Lizartzan? Festan, eta dantzan. Ikustezu hemen mozorrotuta eta jai giron, ez dakit. Jende askok parte hartzen aldo? Bai, urte batzutan gehiago eta bestetan gutxigo iruditzen zait, egualdin araberare bai, pixka bat. Nik uste, aurten jende gutxixo, baina nik uste hotzak ikaratu ingaitula denak. Baina, urte guztik ez die berdinak eta fetxa berdinak ez. Ze berezitasun dute Lizartzako inauteriek? Normalen herriko jendea egoten da, eta, txikitxok diala, xumek, baino oso politak. Aurten kiliki konpartxa, elkartu geha guraso batzuk lagunek eta umek eta dinak, eta konpartxa bat bezala. Eta gure musikakin. Ze plan daukazu gaurko? Guain herrira bueltaitea, geisten dia puske biltzetik txantxok eta dantzari, kaikin elkartzen geran, da gero plazaraino, eta gero kuadriako bazkaria eta dago frontoien, eta holaxe.